Eskidetza ulertuta, beti ere, zearen barruan, emakunde eta nahiko programaren barruan, ulertuta pertsona bakoitzaren garapen osoa nolabait bultzatzeko eskidetza edo eziketa, autonomia lantzeko, erantzunkizuna lantzeko, eta giza eskubideen tan oinarritutako harremanak bultzatzeko programa edo eskidetza edo eziketa dala ulertuz. Berez, gure gizartean dikotomia hori gizonezko emakumezko eta bakoitzari gizartean komunikabidetan hainbat arlotik datozen mezu edo diferentzia edo desberdintasun horiek estereotipo rol horien kontra nolabait horien gainetik horiek ezabatu nahian eta bi rol, bi dikotomia hori nolabait apurtu nahian norbera pertsona bezala alduen eta neurri guztietan garatzeko almenak eta zeak emanez.